Uzidazue elako idazkari nagusia mahaira ekartzen, ez da, Adolfo, egunon, ongi etorri, izan ere, hizketan jarraitu dezakegu, eta elkarrezetarako ia lekurik ere geratu ez da, baina, nik zurekin itzazpertu bat izategin nahi nuke, eta baita gaiago eri buruz ere behar bada, hortik ere, reflexio batzuk ere izango dituzulakoan, baina hasteko eta behintzat, negoziaketa kolektiboaren ihardueran edo politikan, ez dakit, eskuindar modura ari da, Ela? Ez da pentsatu ere. Ez da, gu gaude oso keskatuta egoera honekin. Gu oso keskatuta gaude ikustean ze botere eman dion gobernuak patronalari, ze paper zikina jokatzen ari den momentu honetan politika, esparru instituzionalean, ez guztietan, baina nabardura da hori, ze paperre jokatzen ari da momentu honetan politikan, eta guk askotan esan dugu, eta nik uste egoera honetan gure jendeari, klase jendeari esan behar diogu argi eta garbi antolakuntzaren beharra. Aurre egiteko mai gainean daukagunari antolakuntzaren beharra, ez da. Eta guk irakurri dugu azken erreforma oso gogorra izan da, irakurri dugu ere Espainiako patronalak hor dago sartuta Confebas eskatzen dutela beste reforma bat. Haiek badakite prest dagoela Rajoy nahi dutena emateko, baita Fondo Monetariok eta Europako Komisioak hori da eskatzen dutena, eta egin duten erreforma ikusita eta astartuta, bertan bera utzi dute negoziazio kolektiboa ezagutzen genuen bezala, bertan bera geratu da. Eta horri... Azertuko du bizka gehiago negoziaketa kolektiboari buruzkoa, nik egia esan atentzioa ditzen zidalako bereziki UGT-ko Raul Arzak duela 15 bat egun edo egin zituen adierazpenak, ez da, nolabait salatuz Elaren iharduera, eta hain bortizki eta hain zuzenki zuen iharduera hori salatuta edo, galdera noski ezinbestekoa da, zer gertatzen ari da? Ze alde suertatzen ari da UGT-ko idazkari nagusiaren ikuspegi hortatik zuenera? Espainiako eredua, segurazki haiek nahi dute Euskal Herrira ekarri, ez da? Orain dela egun gutxi edabide batean agertzen zen Espainian soldatak hemen baino gehiago jaisten direla. Hori azpimarratzeko. Eta Konfederazioko barkatu CEOeko presidenteak onartu zuen gainera, berriki. Onartu eta identifikatzen du oztopo bat Euskal Herrian berak nahi duena egiteko, oztopo bat, eta da Ela. Hori bai gu oztopo bat gara, eta harro gaude, oztopo bat izaten, noski. Eta guk egin genuen elkarrekin sindikatu guztiek greba orokor bat erreforma horren kontra. Eta sindikatu guztiek esaten genuen negoziazio kolektiboa hautsi edo apurtu zutela. Guk esaten duguna da, ezin da ibili hemendik aurrera lehen ibiltzen ginen moduan. Hau da, Nafarroan ia hitzarmen sektorial guztiak sinatuta daude. Eta hala izan da, soldatak jaisten dira autonomia erkidegoa baino gehiago. Horri erantzun behar diote Espainiako sindikatuek, zer gertatzen den hori horrela izateko. Hori da gure keskana nagusiena, eta. Komisioen ez da UGT galdoratik badiru sintonia bat badaukatela, eta diote nolabait Elak lurralde edo sektore konbenioak ez dituzuela babesten, eta azken baten enpresatako konbenioiek bultzatuz edo, nolabait babesi gabe uzten dituzuela, ez dakit, azken baten afiliatuta ez dauden, sindikatuta ez dauden langileak, bereziki, enpresa txiki askotan behar bada afiliatu gabe dauden langileak babesi gabe utziko dituzuela, eta hor azibarratzuten nolabait eskuindartasun hori edo. Bueno, gu sinatu ditugu 8 hitzarmen sektorial. Eta hitzarmen horietan agertzen da IPC-aren igoera, agertzen dira erreforma horren klausula desberdinak, sartu ditugu antirreforma klausula desberdinak, eta beste hitzarmenetan hori agertzen ez direnez, gu ez ditugu sinatu akordio horiek. Eta ni galdera zuzena, haiek nahi badute Euskal Herrira ekarri Espainian egin duten eredua,
eta argi eta garbi eredu hori porrot egin duela, joan zen astean, larun batean Madrilen manifestazio erraildo bat egin zen gobernuaren politiken kontra, ezta? Eta, ez dakit, joan zen asteazkenean izan zen, bilera bat egin zuten bizitikatu horiek Rajoirekin. Nik ezin dut ulertu. Argazki hori gure ustez patetikoa da. Patetikoa da argazki bat ematea gobernuari egiten dituen gauzak horrela mantentzen diren bitartean. Eta guk hori Espainiako sindikatua nahi duena, eta hori Confebask argi esan du, identifikatu du oso ondo zein den oztopo haien nahi duena egiteko, eta identifikatu ditu zeintzuk dauden babesa emateko patronalari eta gobernuari. Eta langileak babesik gabe guzti horren puntuari buruz, ez esango zenioke, ezagit, UGT-ko idazkari nagusiari esaterako? Langileak babesik gabe guztia alegia. Langileak babesik gabe usten du Rajoy, usten du erreforma, ezela. Ela saiatzen ari da antolakuntzaren bidez, jendeari esatea, antolakuntzaren beharra esparru desberdinetan, guk uste dugu Norteamerikako eredua hartu dutela lan harremanetan, eta estatu batuetan, jende asko dago negoziazio kolektiborik gabe, eta ez da sindikatuen errua da, horrela nahi izan duelako gobernuak. Hemen gauza bera gertatzen ari da. Inglaterran orain dela 30 urte, babes kolektiboa zen 180, eta orain da 120. Eta hori gertatu da, gobernuek babesa eman diotelako patronalari. Hori orain gertatzen ari da. Eta guk uste dugu perspektiba batekin ikusi behar dugula gauzak. Oraindik ez dugu hau izeber moduan erabiltzen dute dena. Ez dugu dena ikusi. Eta aurre egin nahi badiogu egora honi, jendeari esan behar dugu antolatu eta antolatu. Ez dago beste tresnari momentu honetan. Ezagite, egia esan, komisionesek eta UGTek elari azkenaldian botatako guztioen inguruan beste irakurketa bat ere bururatzen zait, ez dakite horrek ere eraginek badaukan, azken baten posizionatu behar da, azken baten sindikatuen arteko lehia hori, eta urten gainera, hauteskunde sindikalen urtea ere badelako. Ez dakit horrek eragini daukan, barrantzeri daukan lehia hontan. Bueno, hori langileok esango dute noren alde dauden, eta orain arte, gu autonomia erkidegoan iaia 140 daukagu, patronalak esan dugu jaitsi behar ditugula 5 puntu, hori da bere nahia, eta askotan esaten da elak ez duela inorekin hitz egin. Hori ez da egia. Guk hitz egin dugu patronalarekin, hitz egin dugu gobernuarekin, hitz egin dugu beste sindikatuekin. Eta gauza bada, askotan esan dut nik hori, gauza bada hitz egitea eta beste gauza bada ados egotea. Espainian esate baterako, Komisiones Obrerasek ez du esaten Euskal Herrian esaten duena. Espainian esaten du, COek ez daukala inolako beharrik negoziazio kolektiboa egiteko. Zergatik, konfiantza osoa duelako legean, orain arte egin dutenean eta hemendik aurrera egingo dutenean, eta konfiantza osoa duelako patronalak auzitegi gorenean. Orain arte irabazi ditugun sententziak autonomia erkidegotan ultraaktibitateari buruz, patronalak ziur dago, hori bertan bera utziko duela auzitegi gorena. Jarraitzen badiote patronalari ematen nahi duena, ez dauka inolako beharrik negoziazio kolektiboa egiteko. Guk esate baterako Bizkaian sinatu ditugu akordio bat, Bizkaidendazekin, testilean. Bueno, eduki batzuk daude, krisian gaude, eta hori sina daiteke esparru horretan, zergatik ez beste hitzarmenetan. Blokeo izugarria planteatzen duelako Confebaskek hori ez izateko. Bai edukietan, bai lan erreformaren kontra planteatzen ditugu, hori posible da, baina ez du nahi. Blokeoa haiek planteatzen dute. Zergatik, konfiantza osoa du patronalak erreforma horretan, eta Rajoyk esan du prest dagoela beste gauzak emateko patronalari. Ze gauza da, ze Confebaskek dio... Eta hori Komisiones Obrerasek esaten du Espainian, eta esaten du argi eta garbi kakotxen artean, erreforma laborala auzitegi konstituzionalak ontzat emango du,
eta ultraaktibitatearen sententziak auzitegi gorenak bertan bera utziko ditu. Irabazten dugu bategatik. Hori esaten du patronalak, kakotxen artean, Comisiones Obrerasek esaten du Espainian. Eta zergatik ez hemen. Eta nik argi eta argi hitz egiten ari gara Comisiones eta UGT, gu ez dugu beste sindikatu eta hitz egin nahi. Gu nahi dugu eredu desberdina daude politika arloan, du gatazka sendoa daukagu gobernuekin, eta gure gatazka da patronalarekin momentu honetan. Ez beste sindikatuekin, beste sindikatuek eskubide osoa dute nahi duten egiteko. Comisiones Obreras eta UGT kalare negoziaketa kolektibo berri baterako planteamendu bat plazaratu dute, eta nolabait patronalarekin adosteko bidea edo badela edo aitzera eman dute behintzat. Eta alde hortatik nolabait zuen ezakit bakardadea, edo nolabait nonbait beste eremu batean geratzen zaretela, edo irudi hori ematen da behintzat. Baina ez da posible eredu berria edukitzea Euskal Herrian legea izaten bada Espainiako legea. Tapiak ere, Tapia sailburuak esan du, eta Alburtok sailburuak esan du, eredu berri bat lortu behar dugu Euskal Herrian. Ze legearekin? Espainiako legearekin ez da posible. Ez daukagu konpetibitaterik edo, ez daukagu legea ez dago Eusko Jaurlaritzan. Ez dago kompetentzirik alegia. Ez dago kompetentzirik hori egiteko. Eta guk argi ikusten dugu, lehen Luismik esan duen bezala, Frantzian gertatzen den bezala, ze lotura duen botere politikoa, botere ekonomikoarekin. Beti daudi haiekin. Eta bakarrik utzi gaituzte, hori da, errealitate, azken 5 urteotan, zegoen oreka apurtu dute erabat. Eta horri esan behar diogu zehozer, eta horri aukera behar diogu. Hori gertatu da, eta gertatuko da. Bakarrik utzi gaituzte, ez dago orekarik, bihar eskatzen badute zehozer, emango diote patronalari, emango diete bankuei, haiei dena ematen diote. Hori da, ze paper zikina jokatzen ari den momentu honetan politika. Hori da aztertu behar dana. Eta hori da, elak esaten duena. Hori ikusi dugu Frantzian gertatu dena, ezta? Frantzian abstentzioa 40%. Inoiz, baino gehiagoena, handiena izan da. Beste aldetik Frente Nazionala, hasi egin da. Eta atera da gobernuak, Partido Sozialistaren gobernuak, eta esan du, nik jarraituko ditut murrizketa eta ajustekin. Aztertu behar duguna da, ze harreman daude, harrapatuta, gobernuak daude, harrapatuta botere ekonomikoarekiko, hori da aztertu behar duguna. Hori apurtzen ez bada, ez dago inolako posibilitaterik beste oreka bat bilatzeko, beste politika alternatiba bat bilatzeko. Joan zen egunean, lehendakari jaunak esan du, mundu erreala onartu behar da, baina zer da mundu erreala? Mundu madarikatu honetan zen da mundu erreala. Prekaritatea, desberdintasun sozialak handitzea, soldata jeistea, pensioak kentzea, hori da mundu erreala? Eta zertarako dago politika? Men egiteko? Beti men egiteko? Guk ez dugu onartzen hori. Eta gainera, kritikoa gara, baina horrela ikusten dugu. Aztertu behar da, guk esaten duguna egia ala gezurra da. Hau gertatzen ari da, eta esaten dugu, ez dago beste modurik, ez dago beste alternatibarik. Eta zer dago politika? Men egiteko? Jarraituko dute men egiten? Gu ez gaude prest, ez diogu babesa gobernuei hori egiteko. Hori ez da eskuindarra izatea, hori da politika eskerra, behar dugu politika eskerra. Eta behar dugu politikarekin dialektika desberdin bat. Politikak onartu behar du, mundu sindikalean eta sozialean, daudela eragileak eta dide guztiak espresatzeko, gauzak esateko. Baina galdera zuzena, orain arte zer egin du politika? Zer egin du? Hori, holan bertan bere ikusten du, nola bere espektatiba elektoralak egisten dira, Zapatero, Blair, Schroeder, toki guztietan, sozialdemokrazia Europa zer egin du? Babesa ematea kapitalari. Kapitalismoak 3 helburu ditu, gure ustez. Globalizazioa erabiltzen ari da oso ondo, estatuei kompetentziak kentzeko, eta berak nahi duena egiteko. Gero, bilatzen du kapitalaren akumulazioa,
ikusi du momentu honetan, krisia ikusi du, tresna paregabea da, haiek sortu dute krisia, eta erabiltzen ari da krisia, bere tekinak ateratzeko. Eta hirugarren esparrua da, demokraziaren esparrua, baina zer da demokrazia momentu honetan? Legebiltzarrek erabakitzen dute gertatzen dena, edo aplikatzen dena, hori ez da egia. Elite batek, kanpoko elite batek, egiten ditu akordioak Rajoirekin. Eta hori eramaten dute legebiltzarrera. Eta gero, bai Barzinak, bai Urkullun, eta bai euskal administrazioek, urtarrileko 14an, sinatu zuten kontzertuarekin disiplina presupuestaria. Eta hori ez da esaten. Disiplina presupuestaria, administrazio guztiek, hori da troikan nahi duena. Hemen, nor dago pres, frente bat egiteko, eta horren atzean dagoena, noski guk, gero bete behar duzu defizita, ordaindu behar duzu zor publikoa, Urkulluk esan digu, joan zen urtean, 350 milioi zor publikoa ordaindu genuen. Aurten 800 milioi. Urrengo urtean 1000 milioi. Hori bai, hori zergatik. Bueno, Zapaterok adostu zuen Rajoirekin, lehen biziko kontua aurrekontuetan dela zor publikoa ordaintzea. Eta alderdi guztiek, instituzioetan egiten dute hori. Claro, gastu soziala, bazter batean gelditzen da. Hori da, ez da egia beste politika ez dagoenik, ez dago borondaterik. Gu behar dugu politika, baina zoritxarrez ez dugu ikusten frente politiko bat, eta hori, dialektika kalean dagoen jendearekin, kalean dagoen eragilekin, kalean dagoen interpelazioarekin. Nola demontre esan daiteke mundu erreala onartu behar da. Horren atzean zer dago? Horren atzean ez dago ezer. Horren atzean ez dago ezer, ez dago politikarik ez dago ezer. Men egiten diote, eta gu ez dago gaude preso hori onartzen. Bueno, horren adierazpide bada, nolabait, dauden elkarrezetarako edo harremanetarako maietan ez zaudetela. Berriki, hain zuen lan erreformaren ultraaktibidade konbenioak edo, hoien ingurukoak edo aztertzeko, edo hoien aurreko ebazpenak emateko mai bat osatua da, Osprit edo horrelako izen berezi bat badauka edo, eta mai hortan egongo zinatela adierazten duten, hain justu, dena ukatzeko edo ez usteko, ez da? Hori izan bizate jarrera okerrezpanago, beraz, uste izan genuen, badirudielak mai baten egoteko autua egin duela, baina, bere zea bazukan, bere nabardura bazukan. Oso erraz da hori azaltzea, guk sinatzen ditugun akordioak, konbenioak, guk nahi dugu, jakin nahi dugu zer gertatzen den hitzarmen horiekin. Eta gobernuak, Eusko Jaurlaritzak eman dio patronalari nahi zuena, horprize da hori, arbitraje obligatorio aurrera eramateko, eta horprizen daude 3 parte, alde batetik gobernua, beste aldetik patronala eta beste aldetik sindikatuak. Guk nahi dugu jakin nork ematen dion babesa patronalari arbitraje obligatorio onartzeko. Eta hortik aurrera, aztertuko dugu zer gertatzen den horretan, horprize horretan, eta gure erabakiak hartuko ditugu. Baina ez dauka zer ikusirik hori, elak jakin nahi du zer gertatzen den bere hitzarmenekin, horrek ez du suposatzen gure antolakuntzan inolako aldaketarik. Beste, nik esango nuke batzuek Eusko Jaurlaritzak askotan hitz egiten du elkarrizketa sozialaz. Eta komisiones eta UGTek ere hitz egiten du elkarrizketa sozialak, eta patronala baita, baina zer da elkarrizketa soziala? Zer da elkarrizketa soziala? Momentu honetan zer da elkarrizketa soziala? Elkarrizketa soziala existitzen zen, orain dela ez dakizen bat urte, orain ez. Orain politika guztiz unilaterala da. Eta alde batetik gobernuek eskatzen dute elkarrizketa soziala babesa lortzeko, pakea soziala lortzeko. Patronala ere bai, pakea soziala nahi du, ajusteak eta soldaten kontra jotzeko eta guzti hori. Eta gero, aztertu behar da zergatik sindikatu desberdinek eskatzen dute hori. Eta guk, Espainiako eredua da, hori, bai patronala da, diru laguntza asko jasotzen ditu gobernuetatik eta komisiones eta UGT ere, bai, eskatzen dute elkarrizketa soziala finanziazioa lortzeko. Eta momentu honetan oso importantea da erreferentziak ez galtzea.
Erreferentziak gizartean oso importantea. Gizartea eraikitzeko, behar dugu gizartea, guk ez dugu nahi individualismo hutsa, eta guk ikusten dugu individualismo hutsa, beharrezkoa da gizartea, eta horretarako jendea behar du erreferentzia. Galtzen badira erreferentziak gertaliteke Holandan, Grezian, Frantzian, hori eskuin muturra gora. Bueno, Espainian eskuin muturra gobernuan dago. Esan dezakegu ere, ezta? Hori oso importantea da. Eta gu pentsatzen dugu, naiz eta oso egoera gordina egon, erreferentziak mantentzea oso importantea da. Oso meritu handia dauka hori zeure buruari planteatzea. Eta gure militanteek egiten dute lan eskarga hori aurrera eramateko. Baina erreferentea da elkarrizketa soziala, politika guztiz unilaterala denean, ez da posible hori. Ez da posible Rajoyri argazki hori ematea. Dela, esaten didazunen, hemen Confebask bere blokeo horretan dagoela edo, Confebaskek hemen esan izan dugu neurri batean, eta enpresa berriak sortzeko edo jarduera eragiteko edo behar dela nolaiteko lurzoru egoki bat, eta hori dela azken baten bilatu edo adostu behar dena nolabait eragile guztiekin edo baita langileekin ere baldago pentsakera horretan arrazizko puntu bat, alegia lurzoru egokiaren kontu hortan. Lurzorua momentu honetan patronalaretzan da Espainiako eredua, Espainia marka. Confebaskek hori maitasun dauka Espainia markarekin, nahi du hori. Espainian dago hori legeak, nola egiten diren, eta bere konfiantza osoa dauka jarrita esparru horretan. Haiek esaten dute hori, baina ez da egia. Negoziazio kolektiboa beste kontu bada. Eta guk ez dugu inolako borondaterik patronalarean. Gero, esparru industrialean, Tapiak eta patronalak esaten du gatazka handia daudela, injustizia handia daude. Injustiziak, hori da. Gatazka da, azken finean da, hori espresio bat. Injustiziaren aurrean, jendea protestak egiten ditu. Kalera ateratzen da, protesta egitera. Eta ze gizarte mota nahi duten haiek. Haiek erabakiak hartzea eta gu isilik egotea, gu belauniko egotea, hori da demokrazia bat, hori da diktadura. Bagen eukan diktadura orain dela 40 urte, ez da? Baina patronalak dio, Confebaskek dio, Espainian soldaten kopuru orokorrak behera egin duen bezala, hemen Euskal Herrian edo Euskadiko erkidegoan behintzat, mantendu edo gora egin duela. Bueno, soldata bai, hemengo soldatak handiagoa dira, baina produktibitatea ere bai. Eta gu, ulertzen ez dudana da, zergatik Euskal Patronala dago esate baterako Kutxabanken privatizazioaren alde. Eta galdera zuzena horretaz ere egin behar dugu. Zergatik Alemanian jarraitzen dute izaten kutxak, jarraitzen dute, han ez dago hemen gertatzen dena ez da gertatu, eta zergatik hemen esaten digute behartuta gaudela Kutxabank esku pribatuetara eramatea, galtzea. Patrimonio, 150 patrimonio publikoa ematea diru pribatuari. Guk argi daukagu gauza bat esparru horretan. Hasi zirenek hori bankarizazioarekin hasi zirenek, ondo zekiten, zer zetorren. Hasieratik, ondo zekiten. Eta gero egin dute legeak, egin dituzte Espainiako gobernuarekin, fundazioaren legea, behartzeko, kutxei, bankuei, kasu honetan, behartzeko, gauzak egiteko. Eta guk esan dugu, eta horretaz, edabide publikoei eskatzen diegu, eztabaidatu behar da. Hau, ezin da erabaki elite batek, inorekin kontatu gabe. Eta hemen ematen du, baten batek erabaki duela, ez daki zer, guk aztertu ditugu hemeroteka azken bolada honetan, eta esate baterako alderdi desberdina joan ziren hauteskundetara, asambleetako hauteskundetarak, esanez gu gara bermea kutxak ez privatizatzeko, aztertu behar da, zergatik esan ziguten hori garai hartan, eta zergatik orain esaten digut ez dagoela beste alternatibarik hori egiteko, ezta? Eta Kutxabank privatizatzen bada Euskal Herriak, kasu honetan autonomia erkidegoak,
asko galduko du. Azken 30 urte, 35 urte hauetan, segurazki izango da Euskal Esparruan hartu duten erabaki gogorrena. Hori da elak pentsatzen duena. Eta horretaz, jendea jakin dezan zer den ona eta zer den txarra, hedabide publikoek antolatu behar ditute eztabaidak. Eta ez dago eztabaidarik. Ez dago inolako eztabaidarik. Botereak nahi ez duelako. Bueno, sartuko gineak kontuta, baina luze joko benduke, eta 10 eta 4 minutu dauzkagu. Beraz, azkeneko minutuak ere gure solaskideekin konpartitu nahi dituzke. Seguru, behiek ere badauzkatelako galderak eta azpimarrak. Beraz, tira, minutua dauzkagu, Bai, labur. Egunon. Galdera, inkestak egiten direnean, alderdi politikoek, instituzio guztiek orotara hiritarren oso iritzi txarra jaso dute, baina baita sindikatuek ere bai. Eta nabaria da, badagoela batzuen interes bat sindikatuek desprestigiatzeko, bat ere zabentzai gabe. Baina horretaz aparte, hausnarketaren bat, ez duzu uste, orokorrean egin beharko litzatekeela sindikalismoaren munduan, ikusita, langile askok, teorian, beraien defendatzaile diren horiengan, zein nolako konfiantza eskasa duten ikusita? Nik ez dut uste. Guk klasekoa gara. Guk ordezkatzen ditugu interesez batzuk eta klaseko interesak dira, ezta? Eta batzutan gertatzen da, eta azken bolada honetan segurazki askoz gehiago da. Edabideek eragina dute esparru horretan, ezta? Edabideek. Guk oso kezkatuta gaude egoera horrekin, guk gure sindikatuan hausnarketak egiten ditugu, esate baterako ordezkaritzaren arabera eta afiliatuaren arabera esan dezakegu gure gizartean ez dagoela inolako erakunderik guk dauzkagun afiliazioa duen, eta guretzat horrek asko esan nahi du. Gu pentsatzen dugu legitimazioa daukagula lan munduan horrekin aurrera jarraitzeko. Eta egia da, azken boladan egin duten erreformek, ez bakarrik egiten dituzte lan esparru sozialaren kontra jotzeko, esparru laboralaren kontra jotzeko, ez dute defentsa kolektiborik nahi. Ez dute inolako oztoporik nahi. Eta gu sindikatuok gara oztopo bat. Bai, egunon, Muñoz jauna. Egun hauetan, ez da gita, atzo edo eran egun edo, irakurri izan genuen, agian abian zegoela, edo iztear zegoela, gatazka konpontzeko prozedura prekoaren berriztapenaren inguruko akordio bat. Ez da git, irakurri dugunez, nahiko aurreratua dago, lau sindikatuen, da Confebasken artean, jakin nahi nuken egia dan, 14 urte ondoren preko berri bat izango den eta negoziazio horiek aurrera doazen. Eta horrela baldin bada, hau lan harremaren esparruan urrats berri eta positibo bat izango litzateken, edo udaberria egiten ez duen enara bakarra den. Bigarren kontua izango da. Preko benetan da gu ari garela beste sindikatuekin eta patronalarekin preko ordezkatzeko, behar dituelako gauza desberdin batzuk, baina horrek ez du esan nahi beste esparruetan gauzak daude lehen kontatu ditudan bezala. Ez dago inolako aldaketari. Bai, egunon. Zera, gaur egungo Eusko Jaurlaritzan dagoen alderdia, ezta? Eusko Alderdi Jeltzaleak erabiltzen duen diskurtsoa da, nolabait arlo sozioekonomikoan duten proiektua pertsonengan oinarrituta dagoela, eta gainera ezberdina dela Espainia mailan eramaten ari den proiektuarekin, ezta? Eta neurri batean, ez dakit, gustatu ala ez gustatu, badirudi Euskal Herri mailan, 3 probintzietan, zehazki, oraindik mantentzen dutela sostengua handia, ezta? Eta zuek, adibidez, zuek, elak eta beste sindikatu batzuk eta beste eragile sozial batzuek planteatzen dute justu kontrakoa, ez dela inondik inora proiektu sozioekonomiko aurrerakoia, eta orduan hori nola uler daiteke egoera horretan egotea. Jendeak batzuk pensatzen dute,
ezberdina dela hemen eramaten ari den politika, eta gero realitatean badirudi ez dela horrela, ezta? Ez dela horrela. Lehen esan dut, Urkulluk sinatu du, Lópezek bezala sinatu du defizita Rajoyrekin, kontzertuarekin beste administrazioek ere egin zuten gauza bera, lehentasuna aurrekontuetan da zor publikoa ordaintzea, eta diru pilo bat doa esparru horretara. Horiek dira kontu potoloenak. Hortik aurrera, enplegu planean adibidez, hori gobernuek egiten dute propaganda asko. Gobernuei kezkatzen zaie estatistikak, ezta? Eta estatistika batean, langabeziaren estatistika esate baterako, lanaldi partzialeko kontratazioa hori orain hazi egiten da, orain kontratazio horiekin lehen geneukan enplegu duina, bertan bera gelditzen da, oso merkea delako kaleratzeak eta ordezkatzen da enplegu horrekin. Eta estatistikak ez du esaten horren atzean zer dagoen. Eta guk hori enplegu plan esate baterako da propaganda hutsa. Hori da Eusko Jaurlaritzak egiten duena. Ez da posible enplegua lehenestea, lehentasun bat izatea, zuk onartzen baduzu Rajoyren politika eta Troikaren politika. Eta hori eskutatzeko gobernuek erabiltzen dute dena, edabideak ere, jendeari helarazteko hori dala gure kezka nagusiena. Ez da horrela. Kezka nagusia ez da enplegua. Enplegua momentu honetan da koartada bat eta disiplina moduko bat beldurra sartzeko jendeari, txantaiak egiteko. Eta gu horregatik gure lana orain dela 4 edo 6 urte baino da zailago. Gure lana oso zaila, asko komplikatu da, ezta? Baina benetan diote, meritu handia dauka hori oreka soziala bilatzea mobilizazioekin, ez dago beste biderik. Bueno, bukatzeko, azkeneko segunduan, helari behin askotan gozen zaio, politika gintzan gehiago aritzen dela, politikan, sindikal gintzan baino, edo halako tentazioak badituelak edo, eta azkenekoa, bokarro zanagoa, zakite gure esku ekimenarekin bat egin duzuela edo, eta ez dakit, alde horretik zerbait esan dezakezun, politikan sudur sartzea den, ez den, gehiegi larratzea den, ez den, zein da aukera? Gu pentsatzen duguna da, orain ez dago inolako posibilitaterik Espainiarekin akordio orekatu bat bilatzeko. Idago inolako posibilitaterik. Hori katalanek ondo ikusi dute, oso ondo esaten dute, ez dagoela inolako posibilitaterik, eta hasi dira prozesu bat. Eta guk prozesu moduan, ondo ikusten dugu gure esku dagoaren ekimena. Jendeari esan behar zaio argi eta garbi, nola diagnostiko bat, nola egiten dugun, ojala posible izango litzateke hori amankomunean egitea. Guk daukagun segurazki kontu txarrena da, abertzaleon artean ez gara izan kapaza diagnostiko amankomun bat egiteko, ezta? Eta gure esku dagoaren ekimena hori gizartearen partizipazioa, segurazki Katalunian gertatu denean, azpimarratzekoa da nola gizarteak, elite politikoak gainditu duela, ezta? Eta hori, ojala, Euskal Herrian ere gerta dadin. Alderrotik itxaropenik badukazu legebiltzarrean autogobernu ponentzia hori martxan jartzekoa da, ostegun honetan jartzekoa da, baldukazu hor itxaropenik nola baiteko adostasunik edo lortuko litzakenik jarrerak ikusita. Baina komisio horretan dagoen jendea gu baino beto daki zer gertatuko den. Kajoi batean dute Ibarretxeren plana. Zer gertatzen da horrekin. Horren ibilbidea ezagututa dago. Hori, bai Kataluniarekiko, bai Euskal Herriarekiko. PPek ez du nahi, eta PPek esaten dugunean, aztertu behar da Nafarroan gertatu dena PSOE-rekin. Hemen pactu de estado sendo bat, eta hori bertan bera usteko eta hori gainditzeko, hitzak baino gehiago behar ditugu beste gauzak, eta horretan guk ez dugu ikusten zoritxarrez
Eusko Jaurlaritzan guk ez dugu usten borondaterik konfrontazio demokratikoa, konfrontazio demokratikoa. Politikan konfrontazio demokratikoa oso legitimoa da. Eta guk pentsatzen dugu konfrontazio demokratikoa behar dugula aurre egiteko orain fase honetan guk ikusten duguna da inboluzioa esparru guztietan, hezkuntzan, esparru sozialean, esparru guztietan. Horren kontra Eusko Jaurlaritzak zer esaten du edo zer egiten du. Auzitegi konstituzionalean jarriko duela ez dakize errekurso. Orain dela 25 urte Eusko Jaurlaritzak esan zuen hori ez zuela egingo berriro. Auzitegi hori auzitegi politikoa delako. Zer aldatu den azken urte hauetan berriro gai moduan edo erreferentzi moduan kokatzeko hori. Ez da inolako posibilitaterik, zoritxarrez daukagun Espainiarekin. Txiki Muñoz, eskerrik asko. Denbora agortu dugu, gainditu ere bai, baina gaiak irekita daude eta laster batean berriro ere hitz egiten jarraitzeko aukera izan dezagula. Oso ondo. Gero arte. Zuei. Eta zuire eskerrak nola ez, eta 15 egun baino lehen, ia berriro elkartzeko aukerarik daukagun, ezta? Ondo izan, eta hori bai, orain albisteak Olaia Urtiagarekin. Gaur hilobiratuko dute Adolfo Suárez demokraziako lehen presidente izandakoa. 10etan itxi dute Suárezen hilkapera diputatuen kongresuan, orain segizio militar batek Zibeles plazaraino eramango du eta handik Abilara bertan ehortziko dute beren emaztea zenarekin batera. Aralarren orain minutu gutxi lortu dute hildako mendizalearen gorpua erreskatatzea, iraupen eskia egitera joan zen eta ezbeharra izan zuen toki zail batean erorita. Heriotza argitzeko autopsia egingo diote. Iparraldean hauteskundeen bigarren itzulirako akordioak ixteko epe arratsaldeko 6etan amaituko da, negoziazioetan murgilduta daude erabat eta Baionan esaterako goizean bertan emango dute akordioen berri. Frantzian estatu mailan ere negoziazioetan murgilduta dira, alderdi sozialistak akordioak nahi ditu, baina iragarri du hirugarren gelditu diren tokietan ez direla bigarren itzulira aurkeztuko. Madrilen goizean poliziak jendez ustu du Sol Plaza duintasunaren martxaren eta ondoren istiluetan ondotik berriz hasi dituzte kanpaldiak bertan. Arratsalderako protestak deitu dituzte, larunbateko istiluetan atxilotutako 24 lagunetatik bat ez beste guztiak aske gelditu ziren atzo, epailearen aurrean deklaratu ondoren, batzuek salaketak ere jarri dituzte poliziaren jokaerarengatik. Eta Malaysiako agintariek Malaysian Airlineseko hegazkina Indiako ozeanuan erori zela baieztatu dute, 239 bidaiarien familiartekoei guztiak hilik daudela jakinarazi diete. Bestalde, Australiako agintariek iragarri dute abioiaren bilaketa lanak 24 orduz bertan bera geratuko direla, eguraldi txarra dela eta. Ukrainako defentsa ministroak dimisioa eman du, bien bitartean Errusia G8tik kanpo uztea erabaki dute munduko potentzia industrializatuenek Bart Hagan egindako bileran. Errusiak bere politikak aldatzen ez dituen bitartean, G7ak Moskurekin dituen akordioak bertan bera uztea erabaki du, hala ere, Sergei Lavrov